bide galduan zehar, zenbat gau zure bila, zure hitz egin nahirik, nahirik eta izin da. Orain horrean zerata, odalata metza piztuak dira. Zugatik bihurtu dira nere malkoak, ametzargian, kanta gozoan, baina zerbait gertazen da gure arte. Ba, gaur beraz, saran ospatzen dugu orain dira 30 urte sortu den Euskararen irakaskuntza eskola publikoan eta batez ere irakaskuntza elebidunean, beraz saran sortu zen 1983an eta hainbat erakasle eta burasuekin hemen saratarak. Zugatik bihurtu dira nere malkoa, ametzergia, kanta gozoa, baina zerbait gertatzen da gure artean, ikeraz nabi zure hondoa. Lema dugu egun Euskara denena Euskara denentzat. Ez da lema aproposa bat, da funtsezko lema bat. Eskola publikoan. Goizuntan entorri ziren paraleliko hainbat eskolak emanaldiak presentatzeko, ba, dantzak, musika, kantuak eta bar. Eta egunaren bigaren partean dira jokoak, bereziki hau txikientzat edo ondientzat, eta bukatzeko beraz patxiperezta kompania dantzalitxo txiki bat, mutxikoak dantzatzeko eta bar. Bidu bat, bidu, pasa! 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 Neskak! Pasa eta gu atxiki, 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 atxiki! Galdetu daukute, dantza batekin beharko dela pesta horretan, orduan dantza, momentu bat bada jateko, edateko, kantatzeko, jolasteko, eta ere momentu bat dantzatzeko. Eta atxikitzen dugu, atxikitzen dugu. Behitzeri bat alde batean, ziozok zaidu tambien. Barrinat! Kamporat! Eta baltzatu, baltzatu. Badakigu hemen Euskal Herrian presgirera dantzatzeko, baina batzutan ez dakigu zer. Presgira orduan baditugu gure usaiako dantzak. Jautziak, fandangoarenaren, lantzeko zortzikoa eta bar, eta nik pentsatu dut egun batez beste dantzak janarazi behar zela. Gehitu behar zen dantzak Euskal Herrian. Fandangoa ez da eskalduna. Egun batez etorri da hemen, gauza bat egin duguekin. Baltza egun batez etorri da. Mutxikoak ere musikak ez dira eskualdunak. Jendeek pentsatzen dute zazpila utziak eskualduna dela, baina ez. Europa osoan dantzatzen zen. Dantza hori, eta ba... Eta orduan, ni mugitu nahizelako zimendik kanpo, beste dantzak ikusitut beste herrietan. Orduan, dantzariak ados barin badira, be zuzenean erakatsiko dira dantzatzen. Ez da ikastalderik, ez, be publikoa senditu beharko dut. Ene musikalariak ez dakite sekulan zein egitaraua. Zinez ez dakit nola izanen den gaur. Saran gaur ez da erriko bestak. Elebiduneko pesta bat da, orduan izaiten alera ikusi ditut siberutarrek, baina behar bauiek etxeratuko dira. Hasi baino lehen, urrundirerakotz, egoaldetar batzuk badira ere, herritarrek, zinez, ez dakit, aurrak gehiago, helduak gehiagoak, burasoak, montatuko dut ere dantzapikoa publikoarekin. Erdizka eta egitu! Erdizka! Oh, oh. Ils envoient la patate.
Euskaldun berri naiz, ego eskolan ikasi dut, eta hemengo gazte batzuekin obligatuan nintzen kurtsuak eman euskaraz, eta orduan eskol guzietan, edo elebidunetan, edo sehaskan, edo frantzia, edo katolikoko eskoletan pasatu niz, eta beti gezur handi batekin Ameriketan sortu naizela. Orduan, zenta denek badazkite badira eskualdunak Ameriketan, eta orduan bakarrik inglesa eta euskara badakidala. Gure borroka hundiena hor da euskara ezari plazan. Eta orduan hemengo pestan edo miarritzen balin baniz edo zoin tokietan ez dutala sekulan hitz bat erranen frantsesez plaza batean. Nerentzako bakarrik euskara izanen da eta inglesa. Ok, beritze gein astapenetik. From the beginning. Naiz eta hizkuntzak txikiak izan, hizkuntzek badute garantzia. Ez da hizkuntzen garantzia neurtzen populazioaren numeraren arabera edo lurraldearen handitasunaren arabera. Hizkuntza da gauza personala, baita ere kolektiboa. Zure hitz egin nahirik eta izin da.